Entzuleok, egunon, hemen gaude Mondragon Unibertsitateko Aretxabaletako kampusean. Izan ere, ikusentzunezko komunikazioiko ikasle batek, Sara Mijangosek, Ingalaterrako Nice Photos argazki lehiaketa irabazi du. Beraz, hemen dugu gaurkoan, Sara Mijangos. Kaixo, Sara, egunon? Kaixo, egunon zuri ere. Lehenik eta behin zorionak, ikaragarri izango da zuretzat, ezta? Bai, eskerrik asko, ez nuen bat ere espero lehenengo saria hau irabaztea. Izan ere, zuk esan duzun bezala, lehenengo mailan hau ikasten, eta hori, ez nuen espero. Ez? Eta, bueno, zer nolako esperientzia izan da edo, kontatu pixka bat? Oso esperientzia hona izan da. Pasadan edan, lagunekin joan nintzen Londresera, eta ailegatzean ikusi nuen kartela, eta argazki batzuk atera nituen. Ez nuen... Benetan ez nuen parte hartuko, baina, bueno, azkenean animatu ninduten. Bai, bueno, orduan zerk edo nor bultzatu zintuen, lagunek? Bai, lagunek batez ere, ikusi zituztenean argazkiak, kriston txapa eman zidaten aurkezteko, eta gero gurasoek ere, hori, parte hartzea esan zidaten, eta hori, bidali nituen. Beno, antzaenez presa apur bat duzu. Eta, bueno, azken galderat, kuriositatez, zer sari irabazi duzu? Bai, bueno, barkatu presakan abilera. Saria, hilabete baterako bidai bat izan da, estatu batuetara. Bertan kriston argazkiak atera direlako, eta hori, oso posik sariarekin. Ederra saria. Beno, Sara, mil esker eta ondo segi. Zue ikustentzuleok, bihar arte. Ea zer txunditzen gaituen bihar.